Kaixo ekipo, zer moduz Estratobat kanalean zaudete, ni Iruñe naiz eta gaur sarean garatutako harremanetaz hitz egingo dugu. Guazen! Aurreko batean txiokinean nengoela, hau da, Twitterren nengoela, eztabaida oso interesgarri batekin topatu nintzen. Eztabaida horretan Iraitz Madariagak zuzeun argitaratutako iritzi artikulu bat zuten izpide. Artikulu horretan Iraitz Madariagak, hemendikan aurkituko duzuela bere Twitter kontua, hitz egiten du desbirtualizazioaren trantsizioaz. Horrela izendatu zuen bere iritzi artikulu hori, eta egiten dio referentzia sarean garatutako harremanetaz, adibidez Twitterretik edo Facebooketik edo Instagrametik ezagutzen dituzun pertsona edo erabiltzaile horiek mundu fisikoan edo mundu errealean ezagutzerako orduan nola egin, zer egin behar dugun, eta pixka bat horren inguruan hausnartzen du. Eta horren harira garatu zen aurretikan aipatu dizuedan eztabaida luze hori. Iraitzek artikularen bukaeran hainbat galdera uzten ditu airean, ea nola egin beharko genuken desbirtualizazio hori, ea fortzatu behar den, hausnarketarako bidea irekitzen du. Esan dudanez, gaia oso interesgarria iruditzen zait, eta pixka bat nire esperientziatik hitz egingo dizuet. 2011 urtean hasi nintzen ni arkakuso bezala txiokinean, eta arez geroztik pasatu dira 6 urte. Eta arrez geroztik harreman asko garatu ditut sarean, eta pertsona asko ezagutzeko aukera izan ditut. Era berean, sarean ezagututako pertsona horietako asko mundu errealean edo mundu fisikoan edo deitu nahi duzuen bezala ezagutzeko aukera izan dut. Sarean ezagututako pertsona bat desbirtualizatzerako orduan nire ustez edo zer gertatu daiteke. Beti ere gertatzen den hori harrera hobeagoa izango du sarean duzuen harremanaren arabera. Elkar txiokatzen baduzu edo elkar mezuak idazten badiozue, ziurrenik desbirtualizazio prozesu hori oso positiboa izango dela. Nik orokorrean desbirtualizazio esperientzia superonak izan ditut, baten bat hor bago txarra izan edana edo ezain ona, baina positiboak izan direnekin geratzen ez. Desbirtualizazio positibo horien barruan gaur egun nire lagunak diren batzuk daude. Iraitzek testuaren bukaeran hainbat galdera uzten ditu airean eta horietako bat izango zen ea zein izango zen desbirtualizazio prozesu protokoloa edo dena delakoa. Hau da, nola egin desbirtualizazio prozesu egoki bat. Nire ustez, desbirtualizazio prozesu baten protokoloaren oinarrian komunikazioa egon beharko luke. Alde batetik sarean ezagutzen duzu norbait kaletik topatzen baduzu eta ausartu egiten bazada edo aurrera pauso hori ematen baduzu agurtzera joateko, aupazu eta animo eta disfrutatu. Eta bestetik egongo zen sarean ezagutzen duzun pertsona horietako bat edo horietako askok edo horietako guztiak ezagutu nahi baldin badituzu pertsonalki, hau da, interesgarria iruditzen zaizulako ezakizenen inguruan duen iritzia edo pertsona bezala interesgarria iruditzen zaizulako edo dena delakoa. Funtseskoa izango da komunikazioa eta elkar hitz egitea eta gauzak amankomunean egin. Eta hori da dena, nire ustez. Ekipo, hau izan da guztia. Ezakitzuek zer iritzi daukazuen gai honen inguruan, ea esperientziarik duzuen, nahi baldin baduzue hor, beti bezala iruzkinak dituzue partekatzeko. Asko gustatuko litzaidake zuekin partekatzea zuen desbirtualizazio prozesuak. Eta baita ere, ea zuek nola egingo zenuketen edo zein izango litzateken zuentzat desbirtualizazio prozesua egiteko protokoloa. Gogoratu beti bezala, atsegin dut eman, eta oraindik arpidetuta ez zaudetela, zeren esperoan zaudete? Eman botoi gorriari, arpidetu, eta listo. Hurrengora arte ekipo, agur!